orain argazkiari buruz hitz egingo dugu. Onurunak eta elkarlandia, gorputza estalaz edo eskolaz estalita dugu. Gehien laguek amor dituzte, baina badaude hanka gabekoak. Gehien apustana dute, lehorrean eta uretan bizi dira. Antzireko dinosaurioak nargaztiak ziren. Nargaztien adibidea, krokodiloa eta kaimana. Orain hegazkiak buruz hitz egingo dugu. Onurunak dira astutu dituztelakoak. Ogiparak dira agaltzetatik jaiotzen beharre. Gorputza lumaz estalita dute. Denak mokoak diego eta denika dituzte. Hegazti guztiek ez dute gane egiten, adibidez pingüinoa eta zura. Federjaleak eta radikaleak dira. Hegaztien adibideak txepetxa eta enara.